Bueno, kaixo arratsaldeon guztioi. Lehenik eta behin eskerrak ematea bai Azke Fundazioari eta baita Argiari ere, gaurko jardunaldia antolatzeagatik. Pentsatzen dut, nik ez daukat blogik, hori aitortu behar dut hasieratik, baina pentsatzen dut askotan blogarien lana izango dela lan bakarti xamarra, individuala. Horregatik, horrelako jardunaldi bat antolatzea eta nolabait topaleku bat edukitzea, ba, jendea ezagutzeko eta batez ere aurrera begira ausnartzeko, ba, pentsatzen dut oso aberasgarria izango dela eta beharrezkoa. Horregatik, ba, eskerrik asko. Eta gero eskerrak ere, hemen dauzkadan partaide guztiei, gaur lagunduko gaituzten hoi, baneukan bakoitzaren aurkezpen luze xamar bat ondo azaltzen bakoitzan undi datorren eta zuen meritu guztiak, baina bueno, uste dute Leirek aurreratu duela eta gabiltzanez denboraz ez du xamar, ba, bat ematek interesa badauka gero jakiteko zelako ba jendea daukaten, ba, lasai galdetu. Bale, baina parte hori pasako dut eta zuei ere eskatuko dizuet zuen erantzunetan izateko laburrak eta zorrotzak. Bale, ze 50 minutu inguru egiten aleginduko gara. Aleginduko gara, gero ikusiko dugu zer ateratzen den. Bueno, hasi nahiko nuke nire ustez funtsezkoa den gai bat mai gainean jartzen, eta gai hori noski da bilatzaileena. Jakina da, ikusten ez dena ez dela existitzen, bai, eta interneten ikusteko, ba, noski bilatzaileetan ondo posizionatuta egon behar dugu. Euskararen kasuan nola ikusten duzue kontua? Nola dago zeogintza, zeintzu dira aurrera begira dauden erronkak, orokorrean, baina batez ere blogei begira. Arkaitz? Bai. Bueno, lehenbiziko gauza hori da, pilatzaileak eta baita ere aipatuko nituzke sare sozialak, azken finean gaur egun posizionamendua hainbat lekutik jorratu behar da nolabait. Baina bai esango nuke egin behar dela bi lanketa. Alde batetik barne lanketa bat izango litzatekeela, hau da bloga ondo aztertu barrutik eta pixka bat kasu honetan bilatzaileei buruz hitz egiten dugunean Googleen pentsatu behar dugu, azken finean bilatzaileen 98%a ustez Google erabiltzen dute, orduan Googleen faktoreak ezagutu behar dira, zein faktore ditu kontutan bilaketetan blog bat hobeto edo okerrago jartzeko, eta hori da alde batetik ikusi behar dena, eta beste alde batetik kanpotik datorrena, hau da sare sozialek ekartzen dizkiguten bisitak, eta beste alde batetik etorri daitekeena. Euskal komunitateari begira, azken finean daukagun ona edukia sortzen dugunean da gutxiago garela. Orduan, komunitate txikia denez, edukia sortzen dugunean kalitatezkoa den bitartean eta hizkakoak ondo jorratzen diren bitartean, ba, beti bilatza errezagoa izango da. Azken finean, kompetentzia txikiagoa denean beti bilaketak errezagoak izango dira. Eta orduan alde horretatik, iruditzen zait, positiboa. Baina erronka izango litzateke, ba, nolabait lortzea komunitate hori ahonditzea, ez? Hau da, pixka bat blog gehiago egotea, eduki gehiago egoteko eta bilaketa horretan, pues, mami gehiago edukitzeko. Horretarako kalitatezko edukia noski oso garrantzitsua da, baina baita ere eduki hori egiten dugunean, ba, ondo posizionatzean pentsatzea, ez? Askotan blogariak, pues, badakite beraien gaiari buruz, baina ez dakite posizionamenduari buruz, ez? Orduan horretarako daude pluginak, horretarako eduki behar dugu kontutan adibidez URL-aren garrantzia, ez? Ba, artikulu bat igotzen dugunean, blog sarrera bat egiten dugunean, zein izen jasotzen duen URL-ak, ez? .eus edo .com-aren azpian edo atzean dagoen hitz gakoak izatea eta pixka bat deskribatzea barruan dagoen edukia garrantzitsua dela. Eta bueno, hori nire ustez da erronka bat, gero barruan dauden tituluak eta deskribapenak potenteak izatea eta ikustea barruan dagoen benetazko edukia eta irudiek etiketa nagusi onak eukitzea, baina beste erronka bat izango da beti ere komunitate honetan sare bat egitea. Hau da, bigarrengo erronka izango litzateke gure barruko bloga zaintzeaz gain eta barruko edukiari garrantzia emateaz gain, saiatzea gure artean komunitate bat sortzen, sare bat sortzen eta adibidez horretan blogetan.eusen, ba, lan on bat eginda, azken finean bertan sartzen gara eta blog ezberdinak ikusten ditugu, batetik bestera bidea egiteko aukera dugu, eta nik uste etori gakoa dela baita ere, da, sare bat sortzea euskal komunitatean, euskera abia puntu izan da,
ba, aukeraz berdinak izatea, ikustea gai ezberdinetako bloga dela, nik egia esan harritu egin naiz topaketa honetan, ba, ze blog ezberdin aurkitu daitezken euskera munduan, eta horrelako komunitate sarea sortzea, ba, da, bigarrengo erronka nagusian erustez. Besteek nola ikusten duzu, zerbait gehitu nahi baduzu, zuek idazten duzuenean kontutan hartzen duzuen nolabait bilatzailei begira ere idatzi behar dela edo nahi duena? Guk bai hartzen dugu, dabilen, gaur bai hartzen, guk bai hartzen dugu kontutan, baina gehitu nahiko nabotzan beste gai bat komentatu duzun guztiari, eta ia da, lehen baiako, osea, ezinbesteko gauza direla eta danok jorratu beharko genduzela, baina badago beste gauza bat inork edo tanilena, kasu askorik egiten ez dotxaguna eta dala teknikoki gure webguneak nola erantzuten daben. Zerbitzaria motela den, esten motela, CMS-a ondo konfiguratuta dagoen, katxeatzen dugun gure edukia datu basean edo HTML-ean, eta beste ekarpen tekniko asko influitu alda bezanak gure SEO-an. Eduki bikoizketaren inguruan hausnartu biharko gendun, ze kriston arazoak emon aldauz bilatzaietan gu aurkitzerak orduan, guk fundazioan arazo ikaragarri haukin gendun eduki bikoizketaren asuntuarekin, eta guk egiten genion gure buruari, konturatu arte gauzak horrela gertatzen dira. Eta horren inguruan ez dugu nahiko hausnartzen, askotan bloggerrak hartzen dugu hosting bat, eta ni lehena, berriro diot, 60 eurotan urte bete estatu batuetan domenua.eu orain uste dut 30 eurotan dagola, eta aurrera. Baina horrek badu eragin negatiboa gure SEO-an eta bilaketetan. Hori izango zen nire ekarpena. Bale, bilatzaileak alde batera utzita pixkat, pluginen kontuari heldu nahi diet. Nola ikusten duzu gaur egun pluginen garapena? Badago garapen nahikorik, gehiago beharko litzateke, ere plugin horien garapenari nola atera etekina? Eta zer egin behar da euskarazko plugin bat adibidez, ba, zenbat erabiltzaile behar dira etekina atera alizateko, ze baldintza behar dira? David, zuk zeuk? Txuleta karri dut. Uste neba maian, eskutatu alizango nebala. Esan behar dudan lehenkoko gauza, euskaldunak sortzaile amorratuak garela. Bardin doz blog, bardin doz herri mugimendu, bardin doz musika, bio bat gauza egiten ditugu, hori oso ondo dago. Blogen mundura be, naiz eta komunitate oso txikia izan, euskaldun asko gagoz. Horrek bermatzen da, hau zerbait garatzen dugunean, masa kritiko bat izan badaukagula. Zenbaterainokoa, ez dakit Euskal Herriko daturik ematen. Agian beste inkesta bat egin beharko genduke horretarako. Baina mundu mailan bai ekarri nahi dodaz datu batzuk. Kontutan hartu behar dugu, gaur egun interneten dagoen, hemen da garrantzitsua txuleta. Mundu mailan garatuta dagozen webguneen 24%ak ia WordPress CMS-a erabiltzen duela bere edukiak kudeatzerako orduan. Hori tasa oso altu bat da. 1,500,000 post idazten dira egunero WordPress CMS-a erabilita, eta hori bada hizkuntz guztietan ari naz, hori bada zenbaki altu bat. Eta WordPress eta WP bilaketa Google bilatzaileetan, Don't Be Evil esaten duten horietan, 37,000,000,000 erantzun botatzen ditu hilean. Bale, pilo bata. 51 hizkuntzatan itzulita dago eta tartean euskarara, eta hemen goraipatu behar dugu librezalek egiten daben lan bolondresa. Bi onura ditu plugin bat garatzeak, ekonomikoa eta soziala. Jastut behar. Ekonomikoari dagokionez, ez dut uste erraza danik plugin on bat garatzea eta plugin bati etekin ateratzea. Holan dinot, eta sentitzen dut, baten batek hori uste bazen duen, kriston lana okingo duzue. Badagoz plugin oso onak, adibidez horren txate aipatu aldugu Yoast, katxearen txat aipatu aldugu VBikoitza3CKatxe, uste dut tala, agian zebarita. Horrelako plugin bat garatzeak badu bere lana eta gainera mantenu ikaragarria eskaini behar dotxazu. Dozen kasutan,
egon lehen komentatu dut da, sandato guzti horrekin, seguru gure merkatu txikitsoa egiteko aukerarik badeko gula. Pluginak gainera badauka beste alde ona, eta da lokalizatu aldirera. Hau da, ez teko gula zertan plugina euskaraz bakarrik garatu. Hori bai, euskaratu egin behar dugu, mesedez. Beste la librezalek egin beharko du. Eta horrek albideratu aldau mundu mailan pluginak eragina izatea. Alde ekonomikoari dagokionez, nire ustez hori. Eta badau garrantzia mundu mailan pentsatea edo eragiten saiatzea. Eta bigarrena da alde soziala. Blogari hoi badagoz gauza batzuk oraindik garatuta ez dagozanak eta oso ondo etorriko zitzaizkigunak. Adibidez, .eus fundazioak labur.eus publikatu zuen oindala oso gutxi. Eta oraindik ez dago WordPressentzako plugin bat non automatikoki laburtu aldo guzan labur.eusen API-a erabilita gure URL-ak sare sozialetatik zabalduta. Norbait animatzen baldin bada hori garatzen Kristo nekarpena izango litzateke. Suposatzen dut API bat izango duela labor.eusek. Oso ondo. Ba, hor badako zue sari garrantzitsua zuen esperoan hasi garatzen plugina. Hortaz, garapen munduan lan egin nahi baldin badugu, edo behintzat WordPressekin lan egin nahi badugu, ez gara zertan bakarri pluginetan geratu behar alde ekonomikoari begiratuta, itxurak garatu aldoguz. Diseinatzaileak baldin bagara, itxurak diseinatzeko gaitasuna okin biherko gendun, eta itxurak hori WordPressera bideratzea, ez zen lan zaila izan beharko. Ez zen izan beharko. Eta beste alde batetik, web garapenan lan egin dezakegu, nik horretan egiten dut lan, eta horrek bai niri behintzat ematen dit fakturak ordaintzeko beste diruta bada nahiko gaur egun. Beraz, bide horrek aztertu ahal izango zendu esan eta ez bueno, ba, pluginen inguruko edo plugina bakarrik kontutan hartu. Nire ustez, itxuraren kontuak badauka bere zentzua. Pluginei buruz beste zer gaitu nahi duzue? Ez, aurre egingo dugu. Gehitzeko bakarrik negozio bezala, berak esan duen bezala ez dut ikusten, gehiago ikusten dute software librearen munduan eta horra aurki ditzakegu plugin ezberdin pila bat, lagundu dezakegu bai euskaratzen edo munduko beste jende ezberdinarekin, ba, beste zerbait garatzen saiatu ezta. Eta nik bidea hor ikusten dut software librearen aldetik eta hori, gehitzeko. Bueno, Eli, orain zuri botako dizut nolabait planteamentua. Azken ikerketek diotenaren arabera, hemendik aurrera blogek edukiko dute batez ere osagai soziala. Eta diseinuak ez du edukiko hainbeste garrantziarik, erabiltzaileek eurek aukeratuko dutelako gailuaren arabera eta bar, ba nola ikusi nahiko duten edukia. Adibidez, zentzu horretan TENT bezalako protokoloek etorkizuna daukatela uste duzu, nondik joango da joera edo etorkizuna? Zeinok. Bai, bueno, estitxu, ba, nik uste deszentralizazioa bai dala orain garatzen ari den arlo importantea. Azken finean erabiltzaileek edukitzea aukera ze plataformetan jaso nahi duten sare ezberdinetako informazioa edo blog ezberdinetako informazioa garrantzitsua dala. Baina nik uste dut hemen teknologiaren bidetik joan behar degula, baina Antonioko sondo aipatu du lehenengo hitzaldian garrantzitsuenak edukia jarraitzen du izaten. Eta edukia ez bada ona, plataforma berdin da, zentralizatua edo ez dezentralizatua ez du hainbeste axola. Nik uste dut blogen erronka beti bezala edukia idatzi erabiltzen bilatzen denaren arabera, SEO faktoreak, noski, teknologia, azkartasuna, rendimentua guzti hori garrantzitsua da, baina edukia ez bada ona, kalitatezkoa ez bada azkenean ez du ez ikuskaitasunik izango, ez du axolako ze plataforma erabiltzen dezun. Eta neurri horretan nik uste dut ere inkestan azaldu dala ze blogek nolabaiteko arrakasta izan edo ez izateko faktoretako bat edukia nola dan, askotan arrakasta duten blogek gai konkretu batean zentratzen direnak dira, ez? Gai asko jorratzen dituzten blogak, idazle asko dituzten blogak, eta bakoitzari bere leio txikia irekitzen uzten dioten blogek, berdin da zein teknologiatan garatuta doden,
hoien arrakasta luzera begira zaila izaten da, eta aldiz, ba, bueno, lehenengo itzailean ere ikusi ditugun blog tematiko guzti hoien arrakasta SEOarekin lagunduta eta bar izaten erresagoa da. Nik uste dut teknologiari jarraitu egin behar diogula eta ingarrantzitsua dela, baino ez dugu astu behar azkenean idazten ari garela eta edukia dela garrantzitsuena. Edukia da garrantzitsuena, baina teknologiak ere edukiko du bere garrantzia. Besteek honi buruz ze iritzi daukazu, sortzen ari diren joera berriei buruz? Dezentralizazioaren inguruan zerbait bota nahiko nuke. Esango dudanagaitik, pentsatu ala izango duzue dezentralizazioaren kontra nagola, guztiz kontrakoa, baina oso kritikoa naz. Gaur egun erabiltzen dugusan sare sozial korporatiboak ez dabe inoiz baimenduko dezentralizazioa. Euren modelo negozio eta modelo funtsa justo zentralizazioan dago. Beraien datuak, gure datuak beraienak izatea eta eurek ustiatzea nahi da bezan moduan. Badago gauza bat, orain urte batzu nahiko bogan egon zena eta lortu genduna enpresa batzutan implantatzea, eta seguru asko ezagutzen duzuela, izan zen OpenID. OpenID. Horrek albideratzen zuen behintzat login baten dezentralizazioak. Esan dudan moduan, enpresa batzuk bere ganatu zuten, baina ez gendun lortu alandabe iritik kanpo nolabait esatearen edo periferian geratu zen. Hortaz, horrekin kontuz egon behar gara eta ezin dotzagu gure buruari gezurrik esan. Enpresek, eta gaur egun internet kokatuta dagoen moduan, ez da benai izango gure blogen dezentralizazioa justo, euren negozio funtsa horretan dagoelako. Bai, zoze gaitu nahi zenuen, ez da? Ez. Ez, ni pixka bat oso ados edukia dela garrantzitsua, azken finean fidelizazioa eta funtzionala izango, fidelizazioa lortuko da blogetan, benetan publikoa jasotze baldin badu nahi duena, eta nahi duena edukia da, kalitatezko edukia hori argi dago. Eta hori da funtzionala izatea blog bat, osea, argi eta garbi. Gozatxo bat bakarrik gehitzeko, ez nukela albo batera utziko marka propioaren asuntua. Teknologiak aldatzen joango dira, orain Feedlyrekin sartuko dira, urrena Facebooken, urrena beste lekuan, baina zuk zure markatxoa kolorea bintza baldin bada, logotipoa bintzat eduki beti hor, eta sortu zure markatxo hori, ez nuke astuko, eh? Naiz eta gero agian Firefoxen plugin bat erabiliz horri zuri batean ikusiko duen pertsona batek, ala ere, bueno, beste guztiek identifikatu zaitzaten, ba, edo kolore batekin, logotipo batekin, irudi batekin, edo nahi desuma, baina hori ez nuke atzen utziko. Bueno, orduen ikerketak bai esaten du nolabait teknologia bide batetik joango dela, baina zuek ikusten duzue oraindik ere garrantzia eman behar zaiola, bai markari, bai edukiari eta hori ez dela alde batera utzi behar. Bale, gai aldatuta bilatzaile adimentsuei buruz, urtzi. Bilatzaile adimentsuei dagokionez, ikerketek esaten dute blogak desagertu barik gehiago garatuko direla, web semantikoarekin batera. Zuk nola ikusten duzu hori? Bai, bueno, azkenean teknologiak horretan garatzen du, ezta? Eta hobeto ulertzen baldin bazaitu bilatzaileak, zuk eskaintzen duzuna, hobeto ulertzen baldin badu hori beti lagungarri izango da, ezta? Euskararen kasuan ze gertatzen da? Googleen adibidez semantikak oraindik ez duela funtzionatzen, zergatik? Ba, hizkuntza txikia garenez ez dago aktibatuta. Eta horrek oraindik ba oztopo txiki bat bezala jartzen digu, ezta? Horrekin ze esan nahi dugu, ez dugula saiatu behar SEOan lantzen eta bestea, ez. Komeni zaiguna da eduki ona eta ahalik eta gehiena sortzea eta horrekin bakarrik ja lagunduko gaitu ondo posizionatzen, fidelizazioa lortzen eta bat eta beste. Nik hemen hainbatetan aipatu dena eta Antoniok ere berak esan duen bezala, esango nuke, ez da? Edukia da importantea, berak esan duen uneko laro gehian, nik uste ados, ni bintzat ados nago horrekin, ez dakit zenbakiak zeintzu diren, baina hortan lagundu behar dela. Eta gerora, posizionatzen eta hori lagunduko gaituen teknologia zatuko da. Gero, bestalde, esan euskararen kasuan, garrantzitsua dela baita ere, jendeak nola nabigatzen duen, nabigazioa euskera egitea bultzatu beharko genuke,
Zeren nik, bueno, dudan esperientzia gatik eta ditudan blogan gatik, ikusten dudana da, jende euskalduna gaztelerazko nabigatzaileetatik sartzen dela. Gero eta gehiago, ze zoritxarrez, mugikorrak, sistema eragileak gaztelaniaz dute, ezta? Eta hori garatzaileen edo inpresen esku dago oraindik ere. Eta bueno, ikusten da estadistika gutxi gora bera erdi eta erdi daudela, ezta? Bisiten 150 iaia mugikorretatik eta tabletetatik sartzen da. Orduan horri garrantzi handia eman behar dugu, zeren eta Google bezalako enpresa eta holako bilatzaile handiek bereien estadistiketan ikusten dute, ba bueno, zeintzuk nabigatzen duten euskeraz, zeintzuk sartzen diren eduki euskeraz ikustera eta bar eta bar. Eta horrek lagunduko du web semantika eta ondoren etorriko diren bestelako teknologiak ere gaitu ditzaten eta horrek lagundu gaitzan ba posizionamendua hobetzen eta edukia ere bai, ba hobeto antolatzen eta jendeari erakusten, ezta? Eta nik hori esango nuke, edukia asko eta kalitate honekoa sortu eta ahalik eta gehiena ba, bultzatu hori, ez? Euskarazko nabigazioa eta jendea hortara lotzera. Eta ez dakit, gero, ba, egia da, Googlek hori dauka orain, ez da? Hori mugatuta dauka, ze bere filosofia edo hori da, eduki bat, imaginatu, Bilbon hemen kontzertu bat, Kokeinen kontzertua, eta Uriola Eusek idazten du bere agendan, kontzertua, Kokeinena, eta bar, eta bar. Espainoletik nabigatzen datorren batek, agian jartzen baldin badu, konzierto Bilbao, tal, aterako zaio Kokeinekoa, zeren. Naiz eta euskera zegoen informazioa, semantikoki lotuta dagonez, badaki kontzertu bati buruz hitz egiten duela, ezta? Eta Googlek ez duena nahi da, ulertzen ez duen webgune batera bideratzea pertsona hori, ezta? Klik egin eta uriola.eusera baliteke, gure kasuan, ba, hori horrela izatea, ezta? Euskaldun bat izatea, gaztelaniaz nabigatzen ari dena. Baina, bueno, oraingoz behintzat horrela dago kontua eta hori da. Gainerakok, honi buruz? Bai, nahi atentzioa ditu dit asko eta edukia kalitatezkoa, eta atentzioa ditu dit batez ere ikusien inkestangatik maiztasunarena ez dela kontutan gehiagia hartzen blogetan, eta nire ustez garrantzitsua da maiztasun bat ez hartzea. Hau da, nik esango nuke kalitatea dela beti garrantzitsuagoa kantitatea baino, baina kantitate bat egon behar duela maiztasun batekin, ez? Orduan, maiztasun bat jarri behar da, zer bestela aztu egingo da blog horretan dagoen edukia sarean, eta orduan maiztasun bat jartzea maiztasun minimo bat jartzean ez da oso garrantzitsua da, kalitateaz gain noski kalitatea dela garrantzitsuena, baina hor egon behar gera, bai? Eta hori kantitatearekin egiten dugu. Bueno, gaur egun blog desente dago euskeraz, baina ez dago plataforma bat guztiak batzen dituenik, baude plataforma batzuk euskarazko blog ezberdinak batzen dituztenak, baina ez daukagu bat holan orokorrean blog guztia bilduko dituena. Uste duzu horren premia badagoela, bideragarria izango litzateke, ez, SMS egingo liguke, bide bat garatu daiteke horrutz, nola ikusten duzu, eh? Eli. Zaila utzi didazu. Bueno, ez dakit benetan horren premia dagoen ala ez. Nik bai uste dut garrantzitsua dela komunitatea egitea. Ez dakit komunitate hori bilduta egon behar den leku bakar batean, baina komunitatea bai egin behar da. Ez? Azkenian gure joera erderaz bilatzea da, euskerazko eduki asko ez ditugu ikusten, ez ditugu ezagutzen, eta nolabait ere ba, komunitate hori lantzea izango litzateke erronka. Gero non dagoen informazioa bilduta dagoen ala ez, ba ez naiz ausartzen esaten hori benetan danik garrantzitsuena, ez, baino baipatu da, ez, bilaketak euskeraz egitea, gure navegadoreak euskeraz konfiguratuta edukitzea, Google-i adieraztea gu ere hemen gaudela, eta guk ere nolabaiteko atentzio minimo bat nahi degula, hori azkenean ba, komunitatea eginez eta komunitate hori ezitzen eta erakusten zein garrantzitsua dan, ba, hainbat aspektu kontutan aukitzea, hori bai uste dudala benetan interesgarria. Ez dakit erantzun dizudan, baino... Ni ados nago. Ez dakit komunitate hori demagun fizikoki dena leku berdina izan behar duen, edo nik uste dut ez, baina bueno... garrantzitsuena da, lehen esan dugun bezala, edukiona sortu, anitza,
askotarikoa, komunitate on bat sortu, eta gero jendeari erakustea badagoela informazioa. Zeren eta ez dakit, norbera jarri dadila orain pentsatzen, baina bidaia bat egin behar du demagun Txinara, Islandiara dena dalakoa. Nola egiten duzue bilaketa zuek? Ze hizkuntzetan? Euskaraz sartzen duzue lehenengo hitza? Edo ja suposatzen duzue euskaraz ez dagoela blogik hortaz hitz egiten duena, eta zuzenean ingelesez edo gaztelaniaz egiten duzue. Ba, nik uste dut hori dala lortu berdena lehendabizi, komunitate indartsu bat, blog eduki potentea dukaten eta gai desberdinetaz hitz egingo duten blogez osatua, eta gero jende bati erakutsi existitzen dela, eta bilaketak egin behar ditula ba, euskaraz. Horrelako leku bat sortu biharko bangendu, nik uste dut banatua izan biharko zala. Norberak idaz dezala bere blogean eta RSS-etatik parkatu, ekarriko dugu edukia gune zentralizatu batera. Baina horrek baditu bere onurak eta bere arazoak, onura eta gaika kontsumitu aldugu zala gai desberdinan leku bakar baten, eta dekosan gauza txarren artean, dekogu eduki bikoizketa egongo zala eta horrek bilatzaileek asko penalizatzen dabela, eta dekogun bigarren arazoa aurreko datuetan ikusi dugun moduan lizentziak dira. Esan nahi dut, Creative Commons erabiltzen dugun lizentzien, blogen lizentzia kopurua 144 usala uste dut, copyleft 102, ez dakit segregazio hori edo zergatik egin den, azkenean Creative Commons asko copyleft ere badielako. Eta nik uste dut, bi muga horrek, gainditzeko aukera aukingo bagendu, adibidez Creative Commonsak erabilita eta edukia berri datxita edo ez dakit horren inguruanko hausnarketa bat eginda, ona izango litzatekela beti be banatua baldin bada. Bai, bueno, nire ustez blogoakoitzaren nortasuna eta pixka bat identitatea respetatzen den bitartean, eta bakoitzak bere lekua dakan bitartean horrelako bilguneak izan daitezke positiboak pixka bat lotura, kanpo loturak lortzen direlako, hau da, kanpotik loturak egitea blogei beti laguntzen du, eta baita ere, pues, blog batetik horrelako bilguneetara loturak egitea, eta lotura horiek sortu dezaketen, bidea eta sarea sortzen delako, ez? Baina beti ere, pixka bat, errespetatuta bakoitzean egin den eduki hori ikusita argi nun egin den eta area bideratuz kontsumitzeko eduki hori, ez? Azken finean, edukia leku propioan geratuta. Baina nire ustez bestela, komunitatean pentsatuta horrelako sailkapenak ikustea eta ikusi alizatea, ba, ezagutzen ez dituzten beste blog batzuk, ba, denak sailkatuta, gaika eta bar, ba, komunitatean pentsatuta positiboa da. Bueno, jendeari, publikoari hitza eman aurretik egin nahi dizuet galdera abstraktu samar bat, baina ez dena hain abstraktua. Beti horrela bukatzen dira mainguruak eta usnarketa guztiak, bueno, da aurrera begira eta etorkizunari begira jartzea. Eta nolabait Nostradamus arena egitea eta esatea nola ikusten duzuen euskarazko blogen etorkizuna. Oparoa da, epe motzera, epe luzera, ondo goaz, gabezia nabarmenak ikusten dira. Ze uste duzue? Datuak aztertzeko denbora gutxi okin badugu ere, ikusten da oraindik badaudela gune edo nitxo asko euskarazko blogintzan aritzeko. Behar izanak ikusten dabez irakurleak eta horrek nolabait kubritzea aukera ona izango zan. Hortaz, oraindik blog asko sortu daitezke. Dauzkagunak mantendu behar ditugu, eduki freskoa sartu behar dutxagu, noizean behin oso garrantzitsua da aipatu duzuen hori eduki maiztasunarena. Horren inguruan pentsatu beharko dugula, baina etorkizun oparoa egon badago, eta ez dut nik esaten, esan nahi dut datuak ikusi ditugu. Bai, pixka gehiago.
Ez, bai, pixka bat hori, osea, nik uste komunitatea hazi behar dela, askotan euskararekin beldurra bezala dago interneten eta bar, orduan da beldurra hori galdu, eta baita ere teknologia berrietan askok ere beldurra badakate, baina azken finean edo norrek edo zein ezagutzarekin oso errez da gaur egun blog bat irekitzea, eta euskara zidaztea noski ere, orduan da beldur hori pixka bat haustea eta gutxinaka komunitatea zabaltzea. Nik uste hori dela helburua, komunitatea zabaldu gai ezberdinak jorratu sarean, jorratu daitezke, nahi diran guztiak, ezagutza ezberdinetakoak, eta pues, elmuga beti dago gorago, ez? Bai, heldu aldio zue gaiari hortik edo teknologiaren ikuspuntutik, zuek nahi duzuen? Bueno, teknologia, nik uste gaur egun teknologia nahiko erraz molda, zetzen dena dela, moldagarria dela, eta edozeinek eskura daukana gerota gehiago, ezta? Eta erronka izango litzateke, nik uste bait, horra, beste inkestana ikusi duena izan da, beldur batzu bezala daudela, ezta? Gaztelaraz egingo dut, gehiago edatzeko, ez dakiz zer, nik uste dut, beste hizkuntzen oiana oso handia dela, eta kompetentzia handia dagoela, euskeraz, oian txikiagoa da, eta aukerak ikuste ditut. Lehenengoa izateko, ba, bidaien bloga sortzeko, edo besten bat, edo ez dakiz zer, eta zure marka propioa sortzen hasteko. Eta horretaz aparte, bai, ikusi dut oso norbanakoena dela, eta ez dela horren profesionala, ez da? Eta ni iruditzen zait baita ere hori aukera badela, ez da? Eta agian hortik oraindik pixka bat zaila izango da, baina bidea egiten hasteko aukera handia ikusten dut. Eta etorkizunera, ba, hortik joan beharko dugu, ezta? Ahonditzen espektro hori, blogena, kalitatea hobetzen eta ahal baldin bada gerota profesionalagoa egiten. Bai, ba, nik uste dut, bueno, dauden bloge agian, ba, mimo pixka bat gehiago jarri beharko genieke, labentzat inkestan ikusi degunaren arabera, eta agian formakuntza pixka bat jaso, jakiteko benetan nola egin, nola kudeatu .eus domeinu bat, nola kudeatu edukia, SEO, bueno, hor daude faktore asko, igual formakuntza batekin emaitz asko sobeagoak lortu genitzake, eta bestaldetikan ikustet, zentratzen bali magea guk kontrolatzen dugun tematika batean, eta blog tematikoak sortzen balima ditugu, eta aurkitzen balima dugu, oraindik inorrek lantzen instituen gaiak, baina interesgarriak izan daitezkenak, eta euskeraz jorratzen baditugu, eta beste alde batetik, ba, bilaketak euskeraz egiteko tendentzia hori, hobetzen laguntzen baldin badegu, ba, arrakastatxua izan daitekela gure blog berri bat ere. Zorduan, askotan hor, inkestan ere ikusi da, irekitzen dugula blog bat, ba, pertsonala, nire bizitzaz, nire gozetaz hitz egiteko, baino azkenian ba, itzaltzen dijoaz, ez daukagu estrategia konkretu bat, ez gera gai konkretu batean zentratu, horri buelta bat ematen balima diogu, eta gustatzen zaigun eta motibatzen bagaitun gai bat jorratzen balima dugu, ba, segurezki arrakastatxoa izango da. Berto, bueno, bukaeran saiatuko naiz ni laburpen txiki bat egiten lagunduko didazue, laburpen hori osatzen, baina orain tarte bat zabaldu nahi dut galderetarako, ekarpenetarako, ze nahiko fin ibili dira guztiak, eskatu diet motz eta zorrotz aritzeko, eta ezin motzago eta ezin zorrotzago, tiroa bota dute zuzenean, Dianara, orduan zuena da hitza, edo zein ekarpen, galdera, bai. Nire galdera izango litzateke, blok elebindun bat baduzu, eta kantuan izan da adibidez nekasuan dela, ja. Bat ipat manga eta animari buruzkoa, eta lagunak izan da erderaz bakarretak itenak puntu eus eraliko zenukete. Lotxagatik bada ere, nire edukien eguneko handi bat euskaraz izango ez balitz, ez neban punto eusio erabiliko. Nire aukera pertsonala da. Zure edukia gaika kokatu aldozu, eparkatu gaika hizkuntzaka kokatu aldozu, badago espilo bat plugin
oso profesionalak blog elean hitz bat sortzeko, eta kasu horretan, ba, ez dakit, agian bidon mein, okin aldozuz, edo. Egia da, eta Loreak idatzi zuen uste osarean.eu zen noin dala oso gutxi, zeoan nola lagundu zezakeen .eus domeinu bat izatea, zeo lokalean. Azkenean, nire ustez hori erabaki pertsonal bat da. Ni lehen asko ez gehiago publikatzen neban erderaz, hori lotxatzen naz, baina tira, eta euskeraz gehiago publikatzen hasi nintzenean, orduan erabaki neban .eus blog bat sortzea. Eta nik be, bueno, autoflagelazio bat egingo dut, eta azkenean bardinagaitik egin neban, osea, izan ere hasiera baten pentsatzen neban euskarazko edukia euskarazko irakurleak ez zirela nahikoak, eta konturatu nazena da ez nahikoak, baizik eta lehengo edapen bikoitza, hirukoitza okin aldozula, beraz animatu geroz eta gehiago behintzat euskaraz publikatzen, eta besteak ikas dezatela. Zure blogekin, zure postekin ikasi alda bezio zer. Gehituko nuke baitare, .eusen helburuetariko bat hori da baitare, ez? Komunitate hori sortzearena eta interesgarria izan leiteke baitare, igual bide horretatik jorratzea hainbat blog eta bueno, hainbat blogen artean ba hori komunitate hori sortzen hasteko, ezta? Zerbait justu fisikoa eta bat bakarra izan berrean ba anitzagoa izan da. Beste galderarik? Pixka bat deauruaren abokatuaren egingo dut, bai, ziko diazue. Aipatu dituzuen gauza batzuen inguruan, bai. Kalitatea zitze egin duzue pilo bat, eta guztiz ados nago, eta nik beti sustatzen dut kalitatea, geure bezeroek edukiak sortzen dituztenean, eta uste du kalitateak eskaini diezaiokela zabalpen handia edozein edukiri. Baina nahiko nuke pixka bat ere, ea erantzuten diazuen, ze uste du kalitatearen ulermena ere aldatu egin dela, alegia. Garai batetan kalitate bezala, kazetaritzaren ikuspegitik, adibidez, ulertzen genuena, gaur egun agian jendeak ez duela hainbeste horrela ulertzen, komunikatzeko beste modu batzu daude, eta adibidez zela jarriko ditut, badirelako hainbat argitalpen kalitate aldetik, zalantzagarriak direnak, baina aldiz bisita aldetik asko dituztenak. Behin da berriz agertuko zaizkizue, zuen Facebookeko horman, ez dakit ezagutuko duzuen, app social edo itzena duen bat, badira argitalpen pilo bat kalitate aldetik, ez dut uste bereziki azpimarri ardi direnik, baina beste gauza batzuk ongi egiten dituzte. Kantitatea aipatu duzue, eta zarantzari gabe oso garrantzitsua da, besteak beste weblogs eze gero berarekin itzen godu, baina SL-eren estrategia nagusia ez da kalitatea, kantitatea da. Beraien erredakzioaren funtzionamendua dago bideratuta kantitate asko sortzera, eta hortik etorri zaizkien nagusiki bisitak. Ez dut ukatzen ere badituztenik kalitatezko kolaboratzaileak, eta bar. Baina kantitatearen garrantzia, maiztasunarena eta oso garrantzitsua da. Gero, agregatzaile bat sortzeko edo olako zerbait aipatu duzu, eta ez dakit niz gaztegiak zareten edo niz zaharregia, baina aurki.com existitzen zen, RSS bitartez, blog desberdinak biltzen zituen gaika eta bar, eta hor bai, lehen aipatu duen bezala, Antoniok aipatu duen bezala, nik uste dut gaur egun trafikoaren jatorria ez da etorriko RSS bidez, seguruenik, gehien txuenek ez dugu erabiltzen, agregatzaile bat sortzeak luke zentzuen direk eukiko, jendea ez da sartzen zuzenean zure blogera, ez da sartuko seguraski agregatzaile bat. Osa, edukietara ez da gehiago iristen da SEO bidez, edo sare sozialetan viralizatu delako, edo berak esan duen bezala komunitate txiki bat orain dien mantentzen duzulako newsletter bidez, edo sare sozialetan. Baina ez dut uste, holako agregatzaile moduko batetan guztiak biltzeak. Agian, bai, irudi aldetik, ikusteko nun dauden guztiak, edo norbaitek jakin nahi badu zentzu dauden, ikus dezan, baina praktikan ez detuzte behintzat bisitei, eragin handia karriko liokenik. Eta beste zerbait neukan, aipatzeko, ez kalitatearen inguruan pixka gehiago, ez? Ados nagoen arren, kalitatezkoa da bideo bat, oraintxe bertan gertakari notizioso bat gertatzen bada, guk mugikorrarekin pikselatuta igotzen dugu
gertakari horren esklusiba eta YouTubera igotzen dugu eta milioi bat biztaratze ditu, kalitatea ere termino horretan neurtu daiteke, adibidez, bueno, azkartasunean edo beste kontu batzutan, ez? Eta gero hizkuntzan ere bai, nik uste dut eta ni ja oso zarra naiz hortarako, baina Snapchat guzti hauek komunikatzeko modu berria dira. Hor kalitatearen neurketa ez da egiten termino klasikoetan, osea ez da egiten kasetaritzan egiten zen bezala. Hor kalitatea beste bada, umorea izan daiteke, personaren grazia, jartzen dituen emotikonoak, ez dakit, ez? Eta ez dut uste hori denik hemen ahotan izan dugun kalitatearen adibidea. Orduan nik uste dut txipa pixka bat aldatu behar dela. Eta desde logo kantitatea kalitatearekin aparekatuta. Bentsat, arrakastan neurtzen badugu bisitetan, kantitatearen pisua oso handia da. Bueno, nik uste segun eta zein den estrategia eta helburua beti dagoela hor gakoa, osea zein da helburu, beti estrategia bat egin behar da kasu hauetan digitalki gaudenean eta estrategia horretan helburu batzuk jartzen dira. Zein da nire helburua? Publiko gehiago ukitzea, bisita gehiago ukitzea edo daudenak kalitatezkoak izatea, oda mantentzea eta bertan geratzea. Zer da kalitatea? Oso zaila da hori, baina nire ustez da gure publikoak espero duena ematea dela kalitatea, ez? Hau da, ni sartzen naizenean blog batean, klikatzen detenean irakurtzen deten hori edo irakurtzen den hori da espero nuena klikatu detenean. Hori da niretzat kalitatea, ez? Ez beste zerbait. Ez? Orduan espero duen hori ematen baldin badiogu eta ez badugu engainatzen pixka bat kalitatea jaso bez segurazki bueltatuko da eta nire ustez hor dago gakoa. Baina beti da segun estrategia bat daude batzuk nahi dutela bisitak, naiz eta kalitatezkoak ez izan bisita horiek, hau da, etorri behin eta gero jungo direnak eta nire ustez garrantzitsuena da bisita gutxiago agian, baina onak. Bueltatuko direnak eta agian gure irudi on bat eramango dutenak eta hori da kalitatean eretzat. Askotan ere, bai, eskerrik asko zitu. Askotan ere kalitate hori dijoa lotuta ze errentagarritasuna atera nahi diozun eduki horri, ez? Hor, askotan asko publikatzen duten hoiek, etengabe publikatzen duten hoiek, nahi dutena da bisita asko lortu, ba, publizitatean gero errentagarritasuna lortu alizateko. Hor, neurri horretan beraientzako kalitatea hori da, indikadorea hori da. Mujeres, hombres y viceversa bilatzen ari den horri hori ematen badiozu, ba, kalitatezkoa da, bai, ados arkaitzekin ere, baina zuk horri buruz zerbait kontatzeko daukazu, ordu no ez da zuretzako kalitatea, edo bai, hori jarri barko nuke mai gainean garbi dago, kalitate indikadorea aldatu dala, baina bakoitzaren helburuaren arabera bakoitzak definitu behar duela. Eta edukiak, lehen ere aipatu ditugu, tekstua mantendu behar dugu, bideoetara pasatu behar gea, edo Snapchat eta Instagram stories bezalako eduki efimeroak publikatu behar ditugu. Ze hori nik uste ere gaur egun oso garrantzitsua dela. Gu oso ituta gaude, nik ere badaukat adin bat zurearen antzeko xamarra, guk dena grabatzeko aukera izan dugu. Irratia jartzen genuen Euskadi Gaztea eta grabatzen genuen gustatzen zitzaigun abestia eta hor geneukan. Gazteek, gaur egungo gazteek ez dute inoiz euki sentsazioa zerbait ez dala betirako. Eta horren arrakasta ere Snapchat, Instagram Stories eta tresna guzti hauek. Orduan kalitatea zer da? Beti ere ados nago zure publikoak nahi duena hori eskaintzea, zure filosofiarekin bat badatorren heinean hori eskaintzea. Leire, badaukagu denborarik titular batzuk botatzeko eta laburpen txiki bat egiteko edo? bai. Bale, oso gutxi. Bueno, harin-harin nik apuntatu ditut gaurko titularrak izan daitezkenak, igual lezarete bat etorriko edo ez beste batzuk eguko dituzue buruan, baina legin hori egin dut eta denpora eman dian ez leirek, ba, ordo aurrera. Posizionamentuari dagokionez, nik apuntatu dut edo azpimarratu dut, sarea egitearen premia, bai? Horrek bai lagun diezaiokela, nolabait, eta hori aipatu duzu,
blogei posizionatzen. Eta hor somatzen dela formakuntza falta handia, eta ez bakarrik horretan, gero Elik ere berriro aipatu du beste atal batzuetan ere, formakuntza horren premia eta galdetegiak inkestak ere hori ematen zuen, nabaria dela zenbait alorretan. Orduan, bueno, horrek eman diezaguke pista bat, aurrera begira, ze gauza antolatu ditzakegun, urrengo noiz elkartu gaitezkeen, formakuntza horri begira. Gero pluginei buruzko atalean, nire atentzioa eman dit behintzat, plugineetan ekarpena ez dela izan behar derrigorrean garapenean. Diseinuan ere egin daitekela eta zentzu horretan agian, ba, gaitasun teknikoak edo ezagutzak ez direla izan beharrean handiak, eta askotan pentsatzen dugula igual guk ezin dugula ekarpenik egin software librearen munduan edo horrelako garapenetan, eta bai, egin dezakegu ezagutzak oso handiak ez izan arren. Ez dakit hori azpimarratu nahi zenuen, baina ni behintzat horrekin geratu naiz. Bueno, eta gero, aupa librezale.eus, noski, gora egiten duten lana. Bai, gero uste dut urrengo atalean, nolabait naiz eta teknologiak aurrera egin, bat etorri zaretela edukiaren garrantzia azpimarratzean, eta nolabait marka sortzea eta norberaren edukiak ere egotea kokatuta marka baten pean, itxura baten pean garrantzizkoa dela. Gero ikusten dut badagoela nolabaiteko eztabaida kalitatearen eta kantitatearen artean, eta askotan noraino iristen den bakoitza, biak importanteak izan daitezkela. Baina bueno, hortxe kokatu da gaia. Komunitatea. Komunitatea egitea izan da behin eta berriro aipatu den kontzeptu bat, komunitatea egin behar dugula, eta ni behintzat interpelatua sentitu naiz, ze askotan ematen du, komunitatea egitea beti dela blogariei dagokien zerbait, baina adibidez aipatu duzunean guk nabigatzaile o erabiltzaile moduan ere ze jarrera aldaketa izan dezakegun, adibidez, ba, lehenengo bilatzen dugunean bilatuta hitzak euskaraz, edo bilatzen ari garena euskaraz bilatuta, bai? Hor azkenean sortzen den trafiko hori, sortzen den harreman hori, ze puntutaraino izan daitekeen, ona, guztiontzat, ni behintzat horrekin geratu naiz. Segia da jarri duzuna adibidean, nik askotan, segun eta ze bilatzen dudan, hasieratik jotzen du, gaztelainaz bilatzera, ingelesez bilatzera, baina jakinda ze ondorio eduki ditzakeen, ba, hemendik aurrera uste dut jarrera aldatuko dudala, eta behintzat gaurko egunak horretarako balioko duela. Eta, bueno, gero aurrera begira, baikor samar ikusi zaituztet, badaude nitxoak, badago ekarpena non egin, eta, bueno, nik uste dut ondorioa maingurukoa izan dela, orain arte desente egin dela, baina egiteko guztia geratzen dela, eta horretan jarraitu behar dugula. Orduan, ba, hori izan da dena ez badaukazue beste zer esateko. Eskerrik asko.